Nik uste hemengo gizartean, eta bai, eta analisia, soziologo bezala esatuna, individualistagoa dela, baina zentzu honean ere, ni zurekin konektatu naiteke eta aldi berean ados egon naiteke gauz askotan eta egin dezakegu zerbait. Eta nikoen galdetzen duena da. Gauz askotarako elkarrizketa eskatzen ari da, ze kapazitatea dauka talde horretako gizabanakoek zubigile izateko. Zenbat? Zaila da, Hori, bakizu, zubi astezea eraikitzen eta bumba botatzen dizute, ez? Bale, baina eskatzen bali madegu hori, norberaren baitan ere, egunero, nire anedota bat kontatuko dut. Eta gaina oso nahiko desagradable atzo gertatu zitzea dena. Ni Venezuelako lagun batekin, 5 urte daramatza Euskal Herrian, unibertsitateko irakasle, korrikeita joeten geha, eta bizilagun bat, oso modu despektiboan hitz egin zuen, ez? Eta nik somatu honen nolabaiteko, ez dut esango hitza zein dan, baina zubigile, ze diferentziatzen du gizon hau zurekin, ez? Eta askotan nik ikusten den jendean nahi ditula beti muga jarri, ez? Eta nik muga horiek, benetan, gauza batzutarako evidenteak izango dira, eta ez nahi sartuko, eta nik soluzioa beti esatet ez daukadala, ez? Baina iruditzen zait gizabanakoan baitan, eskatuko diazu galdera zea bat egitea, ez? Esaldi bat idaztea, ez? Eta atzo, bueltak egon nintzen, irakurtzen nuen Calvino, Carver asko gustatzen zait, eta beti musika gilekin bukatzen dut, ez? Eta Irlandako talde niretzako oso kutxunaren letra tonto bat, esaldi tonto bat etorri zitzaidan, ez? Eta niretzako, esan daiteke pixka solemnea, ez? Baina esaten duzuen letran, 82. urteko 1982ko kantu bada, bere garaian ere, baina esaten zuen, inglesez itzultzen ari nez, baina esaten zuen, ezin dut mundu aldatu, baina bai mundua nire barruan. Norena da bestia? Esan dut Irlandako talde batena. Politikoki korrektoa ez da, izan ere azken aldi honetan nik uste ez nagola ere oso ados bere ibilbide musikalarekin. Bale, orduan ja esaten guztiak eman dituzu bai. Baina, Rejoice deitzen da bestia, 82koa Oktober disko batetik hartua dago. Nik uste pista asko eman ditut musika taldeari. Eta beti dago Google, Oktober sartu ezkero, agertuko da, Rejoice, zorion, postu zaitez, olako zerbait izango litzatekena, baina, saldi tonto bada, baina esan nahi dut, niri beti gustatu izan zaidana, mundu aldatzea ezinezkoa da, baina bai mundua norberek ikusten du bezala, gure barruan mundua, ez? Orain zubigile lanetan ere bazaitugu, Eusko Jaurlaritzara sartuko za lanean bertan, euskara hizkuntza politikarako bertan koordinatzaile moduan, ez? Kargu orain dela gutxi hartu duzu, eta ez dakit pixu galanta den gainean hartu duzuna, edo nola hartu duzu lan berri hau? Gauza guztia bezala gogoakin hartzen dira, ez? Lan zuzendaritza, lan teknikoa azken batean, ni ez bainago inungo alderdi politikoetan afiliatuta. Iruditzen zitzaiako erronka polita dela, ez? Batipat 3 alorretan ikerketa proiektuak euskararen munduan, bigarrena azalako pixka teknologia berriak, hor sekulako lana utzet egiteko dagola, eta gainea beti esaten dana, ez? Gure herrian badago jendea oso baliagarria dana, eta agian ez dagoena jarrita lehenengo lerroan, ez? Eta berdin zaize pentsatzen duten, baina euskararako ona dira, euskara garatzeko oso egokiak izan daitezke, eta bestea enpresa mundua edo enpresan egiten den lana, ez? Horian ere ardura, ez? Ardura zuzena, eta bertako langileekin egotearena, ez? Orduan, euskarak nik uste baitula erronkak, ez? Oso garbiak, eta agian hori diskurso bat garatu beharra. Nik uste agian besteek aurrekoak egindako lana, argitarren nik uste oso egokia izan dela, baina nik uste handikan galdera asko egiteko ditugula, ez? Eta agian kentzeko, nola esango nuke, nik kentzeko aurre iritzi asko, edo kategoria itxi asko, baina ez norbait gutxiesten edo diskursotik kanpo usten inondik inora, nik uste horrez dagoela, ez? Orduan, alderdi konkretu batek dauka orain agintea edo, eta nik uste euskara hogeita ponentzia dagoela, nahiko konsenso zabalez lortu zana, eta nik uste gainezke hori da, ez? Eta zabain esango dut, euskararen baitan, nik esan ez nahi zinean inongo alderdi politikokoa, ez? Ni zuzendaritza tekniko bat egiten ator, eta gaina alor konkretuena ikerketan urtetan ibili naiz, eta teknologiatan gustatzen zait eta ere, eta enpresa noski, ez? Orduan, kontua da, ez baga euskeran
konsenso minimo batera, baina ez konsenso minimo batera zuri zeditzeko, eske, guztiena balima da, guztiona,